daitezela, abiatu daitezela, eta abiatu dira ba. Ederki kostata Portugalete, Busturialdea. Portugalete Ondarroa bigarren kaletik, Busturialdea hirugarrenetik, eta Hondarribia laugarren kaletik. Oraintxe, 20 segundo, beraz, ontzat. Emango dugu lehenengo txanda KAE Ligako, KAE Bat Ligako 6. jardunaldiko estropada duzue hau. Bigarren bandera bizidu festa, Orio estilora, eta lehenengo txandako lau ontziak lanean dira. Oraintxe 50 segundo lanean hasi direnetik Busturialdea eta Ondarroa tostaz tosta Portugalete ere ez da urruti laugarren kaletik apurren bat atzerago Hondarribia laugarren tokian. Portugaletekoen patroia Gonzalo Soto da eta bana horritu zuen Portugaleteko arraunlariak. Berez KAE Beri ligan aritu behar zuten, baina txune batzuk izan dira. KAE batean, batetik Castro, bestetik Laredo desagertu eginda, eta utxune horiek betetze aldera, beste batzuk ari dira orain. KAE Bat ligan, hemen dira ondarrutarrak. Estropada buru Antiguako ama ontzikoa. Inigo Larrinaga patroi dutela, hori da hori iskamila. Bakoitzak bere ritmoa markatu nahi du patroi bakoitzak. Busturialdea bigarren segundo batera, baita Portugalete ere segundo batera, laugarren kaletik gehiago sufritzen Hondarribia 3 segundora. Aurreko post estropadetan Hondarribiak nahiko erraz hartu ditu mendean. Gaur hemen aurkari dituen 3 ontziak, bostetik lautan 9. izan da, eta Rasillon 7. orain arteko emaitzik honen auraxe du Hondarribiko ama Guadalupekoak 7. tokia, beste 4 estropadetan 9. izan da, baina aldeak hartu ezkero Portugaleta, Busturialdea eta Ondarroa nahiko erraz hartu izan ditu mendean. Busturialdekoen patroia Joseba Santiago, eta Hondarribiarekin Borja Jorge ari da. Ondarroa estropada buru. Busturialdea geutzi nahi dio, segundo batera da. Bigarren tokian eta Portugalete ontzi batera orain. 3 segundora Hondarribiak ere apurka aurrera etorri nahi du. Nahiko ondo moldatzen ari dira ondarrutarrak. Valentin denboraldiaren hasieran Ondarruko ordezkariekin hitz egiteko aukera izan genuen, eta zera zioten euren helburua mailari eustea zela, albazen behintzat playoff horiei ies egitea, baina jakinik aurten aldaketa askotxo egin dituztela, jende gaztea dutela eta kosta behar zitzaiela ederki, eta lehia horretan sartuta daude. Lehenengo 2 estropadetan azkenak izan ziren, baina gero beste 2 estropadetan 10. ere egin dute, joan zen astean esate baterako Elantxoben, eta horri heldu behar diote aldela. Bizpahiru ontzi atzean utzi, ahalik eta punturik gehien bilatu, eta denboraldiaren amaieran playoff horiei ies egiteko moduan diren ondarrutarrek. Entzun diozu Inigo Larrinaga ondarrutarren
Patroiari aurki dira lehenengo Ziabogan, aurki 5 minutu lanean hasi direnetik. Ondarroa lehenengo tokian, baina Hondarribia ere badator apurka. Segundo batera Hondarribikoa. Busturialdea 2 segundora, Portugalete 2 segundora. Leia istua, estropada polita ari gara ikusten. Txanda bikaina oraingoz. Lau ontziak nahiko parekatuta dira. Eta ez talde hondirik. Begira, Ondarroa, Hondarribia, Busturialdea, porre bat geratu egin azkenean hor Ondarroa, eta denborarik onena Hondarribiak egin du 5 minutu eta 23 segundo, Busturialdeak 5 eta 24, Ondarroak 5 minutu eta 26 segundo, eta apurren badatzerago Portugalete 5 minutu eta 27 segundo eginda. Orain bigarren luzeari ekin berritan alde egin nahi du Hondarribiak, branka erakutsi nahi die gainerako 3 ontziei, eusten ari zaio Busturialdea. Eta Ondarroa amore ematen ari da Valentin. Entzun ondo, Hondarribiak Busturialdeari 3 segundo, denbora gutxian zenbaterako tartea egin duen Hondarribiak. Busturialdeari ontzi bat 3 segundo, Portugalete eta Ondarroari 7 segundo, Valentin. Eta lehenengo luze horretan, Ondarrutarrak izan dira aurretik luze osoan, Ricardo Beitiak Ondarrutarren delegatuak, ez da egite, zer pasatu da hor azkenengo metro horretan? Zer zangotu gaur da izuzen, baina zehagoak bizkate zabala inouten egitu horretxe zangola bentzateot. Hundiak asko falta eta zainango ez. Dana dela, Hondarribiak hor metro gitxitan zulo handia hartu dau. Baina guztien da hartzen, Hondarri gure aldin da bizkatu egoitu da bizala. Gure helburu de hone tripulazio erdi erdixe esperientzia gure. Bizkaka ia azkenengo postutik urtetik. Baki hainkek bengain ebildibirit, baki zer da gauen. Ez du gexe aspiratu noiz urtik planifitik heli iartu den. Zuen asmoalen esan dugu hortxeka baten geratzea ez? Bai, hori da, baki hau zer da gauen du. Zaten gazti din zer dian, zatu dugu zazpi urtezku batak beste txalopa batzuta, beste tipakatu beste batzela gain jabe. Da gazti ez da, buelak eta horrek esperientzia egutite, guk baki hau zer da gauen. Tranquilgazu horreatzi. Guk nahi dagoen hau dixe da. Kai batek gilitxute itxeik. Ricardo, eta ez da bitxikeri bat, kuriosidade bat, zimaz. Hau gerezpanago da, tiare, hor tostetan arronen da bilen lehenengo Afrikarra. Bai, ondo da denpori gaina hitzen ondo foratxu hitzen lako entrevista bat, telebizio hitzen bai Afrikarra da. Hone ondarrun da duri 3. urti da huerten, da ondo jartzen da. Honean ez da ondean hori injarran digu de, baina hoxe, bizkate parea buelta hitzetan bariate, zego da bizkaten jarrakune, itxengago, baina jartzen da, jarriko da. Eskerrik asko, Ricardo, eta segi estropada ikusten. Bale, eskerrik asko zen. Horixe, entzun dozue, esan bezala, lehen Afrikarra da, berarekin hitz egiteko aukera izan genuen, eta jarriko dela esan du Ricardo Beitiak, Ondarrutarren delegatuak, eta berak ere alase aitortu zuen, ondala egun batzuk, oaindik ez dela behar bezala moldatu hemengo erara, baina bere herrian ere arraunean ibilizela eta ikasiko duela. Senegaldarra da tiare eta asko sufritzen Ondarroa orain. Valentin ordezkaria berak esan du jende gaztea dela eta ez dagoela oso zailduta traineru hau, eta orain poparian asko sufritzen. Denbora asko galduta, 11 segundora Ondarroa oso denbora gutxian. Denbora asko galdu du Antiguako ontziak, eta estropada bikaina ari dira egiten. Busturialdea, Portugalete eta Hondarribia. Orain Busturialdeak aurrera egin nahi du, baina Portugalete gainera etorri zaio. Denbora galduta zen Portugalete, baina bizpairu olatu ondo hartuak izango da, eta hortxe da, Hondarribiarekin batera, segundo batera, eta Ondarroa 9 oraintxe. Behin eta berriro aipatu dugu lehen, horixe olatua behar bezala hartzea zinbestekoa dela gaurko baldintza hauetan, eta itxura batean horixe Portugaletek bizpairu olatu hartu ditu, eta hortxe da, muturrean, besteen parean, eta oraindik nik esango nuke asko falta dela, eta orain arte bi luze betetzear daudenean gora bera asko ikusi ditugu, aurretik Ondarru, gero Hondarribik zuloa, gero Busturialde aurrean jarri da, orain ez dago euren artean diferentzia handirik, danak segundu bakarrean, txanda politik guztien ari gara, Juanan. Bai,
Menamore eman duen bakarra Ondarroa 10 segundora jarraitzen du, 9-8 etorri da, berriz ere 10-11, baina beste 3 ontzien arteko lehia ikusgarria ari da izaten. Hondarribia berriz ere aurre hartuta, Portugalete eta Busturialdea 2 segundora, ondarrutarrak 9-ra, ez dira erabat geratzen eta aurrera egin nahi dute ondarrutarrek ere, bikaina kosta zaie, oso berandu hasi dira lanean, baina orain ikusten ari garena ederra da. Hemen garrantzitsuna horixe da, nun eta nola bukatzen